1987an, konkretuki, gure lehenengoko kongresuan, Mondragon taldeko lehenengoko kongresuan, erabaki genuen gure ideiak, gure printzipioak papel baten idaztea, adostuta, eta printzipio horietako batek jasotzen dau euskara eta euskal kultura sustatzea. Zergatik, euskara gure hizkuntza nazionala den heinean. Euskara formalki enpresetan txertatzeari dagokionez, 80. hamarkadan hartu zen kooperatiba batzutan, bereziki Ikerlanen eta Fagorren, erabakia gure bileretan ere euskaraz egin behar dugu, gure dokumentuetan ere euskara sartu behar dugu, eta hasierako urratsak izan ziren gau eskolak deitzen zirenak. Hortik gutxira, badaukagu nahikoa ezagutza etxe barruan, orain formalki sartu behar dugu hemen eta han. Eta horretarako nolabaiteko plan bat jarri izan martxan, garai hartan Arrasateko udalaren laguntzarekin, eta poliki-poliki metodo hori osatzen edo formatzen joan zen. Eta guzti horrekin, gaur egun iritsi gare, gure kooperatibetatik, 88 kooperatibetatik, 73 daukatela euskara plana. Mondragon zentro korporatiboaren euskara planaren ezaugarri nagusiak laburbildu daitezke 4 ardatzetan. Helburua euskararen aukera bermatzea da, bai langilei bai gizarteari oro har, eta aldi berean euskararen erabilera lehenestea, ezta? Euskara lehenestea. Hortarako, 4 ardatzetan oinarritzen ari gara euskara plana, ohiko ardatzak dianak, hemen ere. Batetik euskara ikusgai izatea, motivazio arloa lantzea alegia. Beste batetik euskara ikasgai izatea, prestakuntza baliabideak eta aukerak ematea lankideei. Beste bat euskara ikusgai izatea, hau da, erabilera sustatzea. Eta azkenik, 4. ardatza oso garrantzitsua erakundetzea izango litzakena, eta da euskara bera langai izatea, ezta? Hau da, errotzea, kooperatibak berak, bere zerreginen artean euskararen kudeaketa. Eta 4 ardatz horiek elikatzen eta ekintzak garatzen helburua horixe daukagu, ezta? Norabidea euskararen aukera bermatzea eta euskara lehenestea. Aurretik ez badago enpresan txertatuta beste edozein funtzio moduan, euskara erakundetuta egon behar da. Euskarak izan behar ditu bere helburuak, bere adierazleak, bere aurrekontua, bere epeak txertatuta egon behar da. Mondragon korporazioaren mugarri garrantzitsuetaiko bat, euskara normalizatzeko oinarriak onartu zuen urtea da, 2006 urtea. Harrezkero, 2 urtetik behin, kooperatibei autoebaluazioa egiteko eskatzen zaie, euskara normalizatzeko oinarri horien gainean. Eta oinarriek duten helburua da gizartari orokorrean, bezero, lankide, hornitzaile, guztiei euskararen aukera bermatzea, ezta? Eta arian euskara lan hizkuntza bilakatzea, edo bultzatzea bilakaera horretan. Mondragon zentro korporatiboaren erronkak, epe motzera, batetik euskara plana erakundetzea, sendo erakundetzea, hau da, zentro korporatiboaren gestio planaren baitan txertatzea euskara planaren gestioa bera. Eta beste batetik, gune hegemonikoak euskararentzat zabaltzea. Baditugu gune batzuk identifikatuta, gune euskara nagusia dan eta hegemonikoa dela esan dezakegun guneak, eta gune horiek zabaltzen joatea. Hasi berriak diren enpresei, esango nieke kontutan izan behar dugula non gauden.
ze gizartetan gauden, ze jente datorren gaur gure enpresetara formatuta daude euskeraz, gehienak. Baita teknikoki ere, hori izan gertatzen oin dela 30 urte, oin dela 40 urte. Eta guk nahi badugu gure lana ondo egin, erroak izan behar ditugu, sustraiak izan behar ditugu. Eta gure sustraietako ardatz nagusi bat euskera da. Euskeraz funtzionatu behar dugu gure lana kanpoan, eta kanpoa izan laike Euskal Herritik estatu barruan edo estatutik kanpo, gure lana ondo egiteko. Eta horretarako behar dugu jentea euskeraz ere gustora dabilena gure enpresa.